Gure zenbakien ordenazioa eta sistema martarra. Ze azkenien sistema martarra da gure zenbakien ordenazioa, bai? Zelan dauzen ordenauta. Ta gauzen egiten da 10eko taldeak, ni mas ni menos, bai? Orduan, arrisekin eta komenigarrisi izaten da taldeak egitea. Baina, bueno, bebai, norbera gorputzarekin hastea, bai? Biko taldeak egingo ditugu, irukoak, laukoak, bostekoak, bai? Komenigarrisi izaten da bai sobran egotea, adibidez. Hemen lauko taldeak egin ditut, baina sobra hori ez hiru. Gure sistema amartarra izan beharrean laukoarena izango bazan, ba eukiko gendu zen. A ber. Pentsetan dut, holantxe. Lau talde lauko eta hiru sobran, ba berrogeta hiru. Ezian dituko berrogeta hiru, baina bueno, ulertzeko pixkat, ez da? Hor da, multzoak egitea oso garrantzitsua da, bai, material desberdinekin. Bale, hemen dauzkan nik gure zenbakixak, ez da? Hemen, eitzen dan azkenien da, Montessorik eitzen da bena baitxa, bai, ez da? Zeruan ez dut ipintzen ez ebe, azkenien Montessori materialak diez, ez da? Eta hemen ipintzen dut bi, bat barkatu ipini beharko neuke, eta hemen ipini beharko neuke bi, bai? Eta hemen iru, eta horrela jutenga. Zer gertatzen da, amarrera eltzen aizenian, ipintzen dut ez hor, amar, bat biru, imaginatu hor, amar dauzela, eta nik esateotzat, amar horrei, kasatxo honetan sartuko tezela. Bai? Hori pausua oso zaila da. Oso zaila ulertzeko. Bai? Zezuk gero, amaika behar dituzunean, berak ulertu behar da bena da, zuk ipintzen dozula, kasa bat zemen barruan, ja amar dauzela, eta gero bat sobran gelditzen dana kanpoan. Hori da, oso zaila ulertzea. Orduan, gomenegarri egiten da, behin da berriz eitxia olako ariketak, bai? Amarrera arteldu, eta gero amaika, amabi, amairu, amalau, kasatxu hartu eta sobran geratzen dienak, kasatxu hartu eta sobran geratzen dienak, sartuko ga hogeira arte bakarrek, bai? Hone dia Montessorinen zenbakixak eta funtzionamentua izango zen berdina. Bai, hone dia kartulina batzukin egindakoak. Baina da berdina, ez da? Amar, ordan ipini behar dugu, amar, danadalako, arritxo, bai, eta gero amarrartzen ditut eta kaxa baten sartzen dut. Eta gero kaxa ipintzen dut. Ordan gero ja, denboria zer egiten da behia badakixe kaxa bakarrik hartuta hor barruan amarra dauzela, baina hori kontzeptualantzia oso zaila da. Bai, ze kosta iten jake asko. Ordan, repetizinoz, asko lantzen da. A ber, hone dia, bueno, kaso honetan dia, zule joak, ez da? Nik topa hone basala. Oso resikleta naiz ni. Eta gauzie da hone diela, ba, Montessoriren estampitak bezala, ez da? Eta da, kasekin pasatzen dan bezala, bai? Txuriak hartuko ditugu unitateak bezala, eta gorriak adibidez hartuko duguz amarrekoak bezala. Orduan, beraiek, egin behar dute, hau, ez da? Baina, hemen ikustea, amar txuri dauzela, asko kostatzen da, asko, bai? Orduan, asko landu behar da hori, asko, pilo bat. Bai? Behin ulertzen dutenean gorria ipintzen dutela hor barruan amar dauzela, buah, jazta, zabaldu duzu ja burua, eumeen burua, bai? Baina nik uste dut errepikazinoz eta errepikazinoz. Bai txabe hemen inaldozuz, behitu badekot, ipintzen duguz amaika txuri, ezta? Bat bi iru lau, bost, zei, zazpi, sortzi, bederatzi, amar eta amaika. Bale, oso ondotan, nik esan dutzut, amar dekotu zuzenien aldatu inbehar dugu zela. Ordan, hartzen dozuz amarrak, soaz kutsara, taldetzen dozuz egaitik, horri bat egaitik, bai? Klaro, hori ulertzea kostaiten jako, hemen badakisek kaxa barruan dauzela, ez dakitzelan esan, baina horrez da bezikusten hor barruan dauzela. Ordan, nik uste dut obeto lehengo dala, honekin astea, botoiekin eta kutxekin, eta gero ja transformazio hau eitxia, bai? Baina esaten dut dut errepikatu inbar da, bai? Eta gero baitxabe ingo duguna da regletekin. Lehen esan dugun moduan, prozesua izango zen berdina. Ekintza, irudikatu eta hizkuntza matematikora pasau. Bai? Amar, rera heltzen naizenien, ze gertatzen da. Urrengoa da, ama bat. Nik ama bat esaten dut, gero amaika. Baina momentuz ama bat. Irakasle batzuk esan dozte, zetzeurak amaika esan behar dutela, esan behar dutela, zetik ja, izkuntzekin dekiela nahiko arazo, ama bat azten maga moduen. Bueno, ba, nahi dozuen moduen. Nik ama bat. Ze hori da, ama bi,
amarreta bi. Bai? Amairu, amarreta iru. Eta horrela, jungo gineke danak egiten. Bai? Hemen ikusten dozuen bezala. Bueno, kasu honetan beste zentzuan dauzipinitza, eh? Niri holan gixo gustatzea eta. Baina hori ekustu el konsumidor. Bai? Eta, hemen ikusi, pintzen dago, importante presentar el mismo número de varias maneras, bale? Baina, bueno. Eta gero izango zan irudikatzea, izango zan laukasoa, eta gero pasatzea hizkuntza matematikora. Bai? Holan bebai, apurka-apurka, ordenazinua eta sistema amartarra ulertzen dabez, ze badakize hemen dauzela amar horrelako, unitate. Bai? Aurretikan landuta daukielako. Bueno, bau da, pixkat ordenazinuan inguruan. Ez dugu geixeu sakonduko, ze uste dut hori geixeu lehen hezkuntzako asuntua dela.